iretargia, eguzkia eta mundua. Iretargia eta eguzkia senarremazteak eiziran, eta egun baten munduari begira esan eutxan eguzkiak iretargiari. Ikusten dona mundua, ze ederra eta garbia. Ikusiko ez joat ba? Ba hori guzti hori, nire argi eta beroari eskerrak dona gero. Bai, eta nire gauetako inontzak ez jokizetarako balio ala. Eguzkia, asarratu egin jakon. Hartu ebazan bere barruti txingarrak, bota eta arpegia erre utxan. Eta horregaitik dauka arpegia erreta iretargiak. Iretargia, bildurtuta, karran hasi izan eta eguzkia atzerikara. Joan eta joan hilabete egin eban atzetik. Iretargiak burua gorde egin eutxan eta eguzkia pasau egin zan aurrerantza. Eta atzera ikusten eban iretargia txiki-txiki. Eta atzera beste buelta bat, hilabete harrapetan, eta atzera bardin. Oin be, holan dabiz bueltaka.